Egunero teknologia eta kontzeptu berriak agertzen dira mundu digitalean. Baina ez pentsa gauza arrotzak direnik. Hemen ere badago euskararentzako tokia. Ezagutu. Erabili. Erakutsi. Partekatu. Gure helburua euskararen erabilera ingurune digitalean sustatzea da. Horretarako, eduki berriak sortzen ditugu. Berrikuntzak, aholkuak, tutorialak, azterketak eta abar, argitaratuz eta zabalduz. Aplikazioak eta baliabideak garatzen ditugu. Mintzatu aplikazioa eta blogetan web orria adibidez. Teknologia alorreko ikastaroak ere eskaintzen ditugu. Eta hau dena etengabe sare sozialen bidez zabaltzen dugu. Bloggerrak, youtuberrak, euskarazko edukien sortzaileak eta erabiltzaileak. Denon artean egiten dugu. Interneten lehenengo hitza euskaraz.